Putzuz putzu nabilela, amorruan puztuta. Putzuz putzu nabilela, amorruan puztuta. Dinostan igela, amorruan puztuta. Patxadarina un aspaldi honeman agibela. Malko garratzenen ura, datorren eputzura. Nere zazpigarren disko honetan apustu doble bat egiten saiatu naiz. Alde batetik, nire bakarkako kantagintza hortatik barruan gelditu zaizkidan kantu goberenen hautaketa bat dago. Eta bestetik badago esperimentu estetiko bat. Gitarrista bezala estrenatuko naiz, estrenatzen naiz disko honetan, eta gitarrarekin daukadan tratua aspaldikoa da, Tapia eta Leturia Band, Zaldi Bobo garaitik datorna. Badauka, esango genuke, 80. hamarkadako influentzia bat rock honek, ezta. Zuzenean ni hor harrapatu ninduelako, nire gazte denborak, eta orduan olako elkarketa bat dator diskontan, trikitixa izeneko instrumentu horretan eman ditudan urte luze guzi horiek influentzia zuzena dute disko honetan ere. Ez bakarrik gitarrarekin trikitixaren estiloa egiten saiatu naizelako, baizik eta trikitixa berak ere parte hartzen du disko honetan. Askoz maila txikiagoan, baino maila handiagoan dagoena da estiloa. Trikitixaren estiloa nabaria da esango genuke, naizta nik gitarra jo. Ez ditugu kantuak guretzat bakarrik egiten, pentsatu behar dugu publiko batekin. Eta beraz, gure hautaketa estilistikoak lotura asko dute horrekin. Eta baita ere gure proposamen sonoridadearen aldetik dauden proposamenak ere lotura zuzena dute. Horregatik masterizatzen ditugu diskoak, horregatik ekartzen ditugu nahi bada influentzia moderno. Eta estilistikoki oso proposamen ezberdinak egin ditut, eta disko honetan berdin, sensazioa da erabat beste muturrera joan izanarena. Nik uste kantagintzari ematen diola jantzi berri eta ezberdin horrek ematen diola indarra eta bizi berria. Horretan saiatu naiz, eta baita ere publiko zabalago batera ireki nahi dudalako proposamen honekin. Zamorruan kulunka, kliklu egiten dinatit, zamorruan kulunka, zenbait mezulikitz, amorruan kulunka, eniake aingardi egingo berbatuna banitz, malko gordenen ura, datorren eputzura, malko ez dienen ura. Talde berri honek izena du Joseba Tapia eta Besamotzak. Besamotzak taldea osatzen dute Iker Uriartek baterian eta Inigo Teletxeak bajuarekin. Eta oraingoz 3 abiatu gara. Gonbidatuak izan ditugu, batez ere bat aipatu behar dut, oso importantea izan delako gure arrankean, eta hori da Dani Narbarte. Laiotz taldeko trikitilaria eta gitarrista. Badaukagu beste gonbidatu bat ere, tekladuetan, organoan, aspaldiko lagun hau ere, Txus Aranburu. Plazer handia izan da Txus disko honetara ekartzea. Bestalde, gonbidatu gehiago izan ditugu, Maider Rantzak lagundu digu koro txo batzutan, aspaldiko laguna, eta plazer bat. Eta gero, azken gonbidatuak, hau bai izan da elkartze gremial eta simbolikoa, oso importantea. Alde batetik Txuma Murugarren, bestetik Andoni Tolosa Morau eta Beñardo Goietxe. Asko faltako lirake talde hontan, baina nik esango nuke hau dela gure Ez Dok Amairu berria. Grabazioa gure betiko teknikariarekin, Jonan Ordorikarenean grabatu dugu. Hementxe gaude bere estudioan, Mamia estudioetan, Azkaraten. Hasiera batean Besamotzak taldeak akustiko formato bat proposamena zekarren,
batez ere 80ko hamarkadako influentzia rockeroa barru-barruan daukagulako. Disko honetan sonido akustikoaz aparte programazioak ere sartu ditugu. Eta oso zalea naiz eta asko gustatzen zait influentzia estetiko hori. Eta, bueno, hau izango da nire lehen saiakera diskografikoki holako programazioak egiten ditudan lehenengo aldia da. Nik uste dut hartu dula izugarrizko kolorea eman diola programazio horrek eta benetan karakterra eman dio. Ordokian ere beti nabilela maldagora, badakitzaila du.